Y para uno que vengo de vuelta, orengo honetan Urtastar jokoarekin. Ikusten duzunez euskeraz gainera, osea, primeran. Zertaz da, bueno, abestiak kantatxari buruzko programa txikitxo bat, ez? Karaoke txikitxo bat. Ziurazki, txokolatik hilba saletan osbaiten, ziurazki ikusi izan duzu, normalean domekago izan edo jartzen izaten hori dute, vale? Eta zer ingo dugu, saiotxo batzuk ingo ditugu, astean behin edo astean birritan edo, denboraren arabera eta bizitzaren arabera, nun lertuko ditugu klasiko anime openinginak lertuko ditugu, vale? Orduan, nik saiatuko naiz abesteak lortzen, zuek joan botatzen komentarioetan zitzu nahi duzuen abestea, vale? Eta nik saiatuko naiz bilatzen. Ez dakit lortuko duan, behiratzen nahi baita ere dagoen sistema bat abestiak jokoan izan alizateko, ez? Eskuz eginez eta bar, bueno, pizkat, holan baita ere saiatuko naiz baten bat lortzen. Momentu zer dekogu? Bueno, momentu ez dekogu bitartekoa. Momentu ez dekogu a ber, Oliver eta Benji gaztereraz, baina, bueno, Captain Tsubasa. Fuyo zientzako dekogu Yuri on Ice, gero Doraemon, Dragon Ball GT, Dragon Ball Z, Saoko Penina, Heidi, Dragon Balla normala. Vale, Dragon Ball eta gazteraz dago, baina ez dut lortu momentuz euskeraz. Zeratuko nahiz euskaraz egiten, neu, eskuz, baina ez dute zer, zin dute zer promeditu nahi, bale, Doraemon, Dragon Balla eta Captain Tsubasa. Gero dukogu, Aldona Zeroko Penina, Steins Gatekoa, hau da Gravitation animondiko kantatxo bat, bale? Eta Digimoneko Penina japoniarrez. Lehenengokoa ikusten duzuenez. Gero zedeko Shingeki no Kyojin bigarrena, oza, lehenengo demorelko bigarren openina, bale? Epa, erratu naiz, barkatu. Gomen. Zerrio dekogu Marko, baita ere, pom, Aldona Zeroko bigarren demoraliko bigarren openina, ez bano el txarto. Fuyoshi gehiago entzako, Free. Es Pokémon, hazte con todo, es tuyo. Queen, a ver, Rafael, tal. Shokuneki no Souma, lehenengo openina. Evangelion, Señora un punto, rekin. Eta bontuz, ez dakit, ezinekin hasiko garen, ez dakit hazin, igual Steins arekin, adibidez, pizkat gure cosplay klasikoen adelako, behar bada, adibidez, kaina emango diogo. Aizan barra bokat bina bestu dela bakarrik, eta tela, igual, igual pizkat gehiago jitsi behar dizuet, eman segundu bat. Bueno, ea orain pizkat hobeto, zuek hobeto entzute duzuen eta zareten gor geratzen. Nik pizkat jaitsi dut soinua, hobezen, bale? Eta mikroa pizkarrera justatu dut, abestean pizkat pigutar bidali izan dudalako beti. Orduan, venga, hasiko gara mendik. Nik gor geratzen egin eiz jakin dezazuen, baina bueno. Copyrightak, na Sujuk momono kodo wa konkase sae anatari wa mata kasnei no Saikin wa nai no kiyu kakakoi de ma ga nai de mirai wo nakemono chiri hitotsu gosanai wo gojoru sani hitzesu nube ni tuiko ga memono egaku mirai mono Boku tachi ni hojo saeta kiyoi no genri Yugendu chore wa futatsu no hari ga shimesu Sakuka okuna yakuko to konku kawe Hacking to the gate Kakai ma chichiba koni Sekashi wa kohoete Kimi no sono egao Mamorita no sa Soshitiamente kanashimi guai Tsukai ga toete No me ikono ga eigo
Jode! Bai, hautsi gabe eratzen ari naiz, airea, hautsa eta neba da ritmoarekin. Ai, ez duen goratzen egin komplikatu azenik hau abesta. Joder, entzutea Inochi no suchoito Moi moi no sobre mei Anata ni wa takoku Sushi no noi Taranu hotkei Shimasui Kurodiro no Oroka na hogora Uno moreta Chiste una teiri wo Narabeta Moi to chiyutsu kai mo Soro no hanata mo Boku tachi ni shimesareta Kosugoi yuiyu o Yugen no sore wa ni o juki ni Koki o shokimasei Asusae mo hitei seku sentaku kue Ga kintsu deke Ikutsuku mono kagayuka ebi Gawatsu ga kuasu suru Nakato ni wa shizebi akenai Sono tame ni toki nakaharu Nokosareta shikake ni Moyomoroi gaya ni Koroku no kaso soreta Jode! Berotu du pizkal, baina oraintxe bertan hautsi gabe geratzen den eixa eta aizea gabe. Amatxo maitia. Jesus! Eta estarri gabe. Eta hori berotu indu dala. Ja, bueno, ja gutxi falta zeigu, 3 minutu, ja pare bat minutu, copyright asunteko gongo dira erditik, baina, bueno, hori betiko momidak. Dakara ima ichibo. Ichibo gotoni. Ahora hasiko da astera da. Dakara ima ichibo gotoni Sekai sogo kokoete Kimi no sono egao Mamorita no sasa Oshimate kanashi no irumono nai Shikao gortu peete Namima koma mareyu Koroku no kasu sokusha. Pues mira, berrun, bueno, ez dago txarto gutxenez aprobatu dauka eta azterketa hau, jode. Zuek ja hor behan, nia hotxa entzuten duzunean, esango duzuen zer dutzen zen, zuen eta zin nahi duzuen izatea urrengoa bestia bale lagunok, autaga ja, ai ama, zeo zertarako bario dut, mamatxu maitia. Odo nago ideia, gero zuek hortik joan botatzen, komentatzen eta esaten zen eduzuen edo zer gustatuko litzazuekin, izatuk naiz lortzen edo zeratuko naiz zuen nahiak betetzen, bestera nire kontua joan gaiz, baina zuen zer esaten. Beraz, besterik bebi, agur beru bat, eta unabarte launok, agur!